Esango nuke ansiolitikoen kasuan preskripzioen 75% familia medikuek egindako errezeta bidezkoak direla. Bai. Ez dela esparru bateko fenomeno bat, baizik eta gizartean oso zabalduta dagoena, ez? Eta gainera honen analisi sakon bat egiteko begiratu behar da osasun sistema zaratago. Askotan bai aipatzen da hori alternatiba faltak direla, esaterako. Insomnioaren kasuan, hartzearen espektro igual errezago bat, egia da farmako hauek lasaigarriak erabiltzen dira antsietate egoeratan, baina bidez loezina, Loezina edo insomnioa da, arazo bat gizartean nahiko zabalduta dagoela. Badakigu gainera, farmakoen eragina epe laburrean eraginkorra izan daitekeela, baina epe luzeran ez dela bat ere eraginkorra eta kaltegarria izan daitekeela. Ze alternatiba dauzkagu, ze motatako gizartean bizi gara, Jendea prest dago edo nahiz eta prest egon aukerak dauzka insomnioa edo loezina gainditzeko beste gauza batzuk egiten. Askotan nau bizi erritmoekin lotuta dago, lan baldintzekin, pobreziarekin. Egia da, eta nik uste dut horrela izan behar duela. Lehen mailako arretetara mota askotako ezinegonak eta kontsultak datozela, baina haien jatorria askotan edo gehienetan ez da bakarrik medikoa. Sintomak batzuk bai, loezina izango litzateke sintoma, baina begiratuko dugu zer dago horren atzean. Oso ohikoa da lehen mailako horretan lan egoerei edo egoera sozioekonomikoekin lotuta dauden kontsultak. Eta ez zuzenean, baina batzutan hauek izan daitezke loezina, loezina izan daiteke kontsultan sartzeko giltza, edo estresa, edo tristura, edo urduritasuna, baina eta guk egin dezakeguna batzutan ez badugu, horren atzean zer dagoen begiratu, hori saiatu, farmakoekin tratatzen. Eta nik uste dut farmakoak batzutan aukera ona dela, eta benetan epe motzean eta berehalakotasun horretan eragina daukate. Baina ez dute arazoa konpontzen, Eta, arazo ekonomikoak dauzkan pertsona bati lasaigarriak emanda bere arazo ekonomikoak ez dira konpontzen, Eta gero, nik uste dut ere gizartean, jendeak ere behar du, erritmo hauek mantentzeko behar du. Ze oso batzutan zaila erreza da identifikatzea zein den, nire loezina edo nire antsietatea egiten duena, zailtasuna dauzkat hipoteka ordaintzeko edo ez dakit lanetik botako nauten, baina gero horri aurre egiteko ez daukagu tresnarik, eta orduan bizirauteko droga hori erabiltzen dugu, hor badago kontraesan bat, hartzea kafe bat, pizteko gorputza, baina gero lorazepan bat jeizteko, eta baina gure gizartean eta gure bizimodu garaikide honetan horrela bizi dira pertsona asko. Farmako hauen kontsumoa emakumeetan askoz nagusiagoa da gizonezkoetan baino, hor badago generoaren aldetik badago nolabaiteko arrakala, eta hor ere sakondu beharko, sakondu alda eta sakondu behar da, eta genero ezberdintasunen artean ere badago. Eta bestalde batetik, gizonezkoen artean badago alkohola eta drogen kontsumo altuagoa, hor nola banatzen diren hor badago ere arrazoietako bat, Kontsultatzeko modua ere ezberdina da, arlo afektiboa errezago bideratzen dute emakumeek, gizonezkoen artean askotan sentimenduei buruz hitz egitea, edo triste egotea, edo urduri egotea, ez dago hain zabalduta, hori izan daiteke azalpenetako bat, ari batzuk. Eta gero, emakumeek zaintzetan dauzkaten kargak ere, eta egia da, esan duguna, emakumeek gehiago kontsultatzen dute lehen mailako horretan. Zergatietako bat ere bada, kontsultatzen dute haiengatik, eta zaintzen dituztenengatik, normalean seme-alabarengatik, aita eta amarengatik,
zaintza guzti horien kargare jasotzen dute. Hor ere badago, zaintzak gero eta nabariagoa da, eta nik uste dut gizarte mailan plazaratzen dugula eta onartzen dugula, horrek ere estres eta faktore batzuk badirela, zaintzea goikoak, lanean ibiltzea, umeak zaintzea. Beste modu batean esan da, gizartea beste modu batean eraikita edo banatuta egongo balitz, bagian kontsumo hauetan ere beste islada bat izango genuke. Farmakoak erabilgarriak dira, orokorrean, baina jakin behar dugu eta asmatu behar dugu egokitzen, beti izaten dugu, balantza horretan jarri. Orduan, ni saiatzen naizena, ez dudana beti lortzen, da nik uste dut gonbitea egin beharko geniena orokorrean medikuei da, erabiltzen ditugunean lasaigarriak, azaldu ditzagun zeintzuk diren erabilela egokiak, ahal den neurrian epe laburrean, eta da, momentu edo sintoma edo sufrimendu hori arintzen laguntzeko, baina azaldu, 3-4 astetik aurrera gorputza ohitzen hasten dela, eta orduan komeni dela epe laburrak erabiltzea. Zer gertatzen da, beste askotan, guzti hau azaltzeak eta esateak denbora dakar, beste pertsonaren sufrimendua, edo horren atzean zer dagoen jakin nahi ere egon behar dela, eta guk ere nik uste dut osasun sistema saturatu batean, preskripzio bat egitea, hori, soluzio askar bat bezala ere planteatzen dela, eta hori akats bat da. Farmakoak badira herramienta bat, eta ondo erabilita, eta momentu batzuetan nik erabiltzen ditut eta konfidantza daukat. Baina ezin ditugu bihurtu farmakoak arazo guzti konpontzeko herramienta, eta ezin ditugu ahaztu beste herramienta guzti horiek.